Munduan 100 pertsonatik batek du autismoaren espektroko gaitzen bat. Era askotakoak dira, baina orokorrean denek dituzte besteekin komunikatzeko arazoak eta denek behar dute besteon ahalegina beraiek ulertzeko. Julen Estebanek anaia du autista. Bere munduan bizi da eta batzutan guregana etortzen da eta bestetan bere munduan bizi da. Julen igerilari amaterra da eta pasaden udazkenean Azkoitia eta Azpeitiko beste 3 lagunekin batera autismoaren inguruan sensibilizatzeko zerbait egitea pentsatu zuten. Hain zuzen ere, igerik eta proba bat, Gipuzkoako kostaldearen zeharkaldia 2 egunetan. Uztailaren 7 eta 8 izango da hori, baina dagoeneko bete dira zeharkaldi osoa egiteko 80 plazak. Hortaz, ibilbidearen 4 puntutan zeharkaldi laburragoetan beraiekin bat egiteko aukera ireki behar izan dute. Nahi dundana, konbidatuta dago, gurekin sartzeko eta izen ematea doakoa da, helburua ez baita dirua biltzea, sensibilizatzea baizik eta harrituta daude dagoneko lortzen ari diren oihartzun eta babesarekin. Ikusten egia jendea erantzuten egitala eta egitala parte hartzen eta sentitzen, marea urdina sentitzen ari dela. Gure kantuak esategoen bezala, bakarrik azkar jungo naiz, baino elkarrekin eta lagunekin urrutirago ailatuko naiz, da guk hori nahi dugu.